Bai, nik uste oso baliagarria dela, hemen daukaguna soka hau. Bai, bigarren hezkuntza zein batxilergotik datorren ikasle asko, ez dakixe zer ikasi, etorkizunera begira, eta bertara etorri eta ziklo desberdinak zein espezializazioak ikusi eta irakaslien partetik azalpena jasotzea, oso baliagarri da eurek erabaki eta matrikulazioa begira ikusi daixien zeintzu idezen aukerak eta nondik nahi duten jo jakiteko. Iruditu zait, etorri diren ikasleak interesakin etorri direla, galdetu dituzte galderak zikloari buruz, eta, etorri dira taldeka, etortzen ziren igual banaka lotza ematen ziren, baina taldeka etorri dira, eta nik uste orokorrean gustatu zaiela estanean eskaini duguna. Nik baietz esango nuke, iruditzen zaidalako bistaratu egiten duela dauden aukera ezberdinak, bestela ez ezagunak ditugunak. Danetik, batzuk ez dute gauza asko galdetzen, beste batzuk galdetzen dute eta interesa daukate. Ikusten dudana da, ez daukatela garbi zer egitea nahi duten. Orduan, ondo etorri alzaie, ikusteko zer izan liken interesgarria, hemen Armeriatik zer egin dezaketen. Armeria Eskola.